Euskal presoen alde Baionan eta Bilbon egitekoak diren manifestazio jendetsuetarako 4 egunezkaz falta direnean, Hamaika telebistan espetxeratuek hartutako bide juridikoen inguruan aritu gara Iñaki Zugadi abokatuarekin batera. Espetxe zuzendaritzak presoen norbanako trataera berezitu egiteko plangintzarik ez duela salatzeaz gain, gaixotasun larriak pairatzen dituzten gatibuen inguruan ohartarazi nahi izan du Zugadik. Horrekin batera, urruntzearekin amaitu, emakume presoen egoera hobetu eta graduen progresioa ahalbidetzea erronka gisa kokatu ditu. Lehenengo esan behar dugu, argazki orokorra dala gogorra. 8 urte terdi eta armak utzi zuenetik eta urte bat terdi pasatuta eta desartu zenetik oraindik daude horren beste preso, 250 pikuan. Aste honetan eduki dugu 2 kaleratze, atera dira 2 lagun, eta gogorra da, ze oraindik konpongabe dagoelako egoera hau. Batez ere, gehiengoa oraindik lehenengo graduan dagoela, regimen gogorrenean. Hortik multzo horretatik oraindik mantentzen da isolamentuan egoten da lagun piloa, bai regimen gogorrenean, esate baterako Huelban, Sevilla, Córdoba, Extremera, Teixeiron badaudela, eta bueno, gehiengoa lehenengo graduan, onino urruntxe nabarmena da, gehienak Andaluzian, Murtxe aldean eta egia da, aurrepausu batzuk eman direla, baina oraindik konpongabe dagoela. Da, erregimen gogorrena, patiora, bina fazez lehen irtetzen zen, 2 ordu patiora, eta egun osoa ziegan. Gozaldu, bazkaldu, afaldu, bakarrik ziegan, garbitzeko ziega ere ez daukate inolako tramaikulurik erratza edo zeo zer garbitzeko ez, eta bizarra egiteko ere goizetan kartzeleroek ematen edo funtzionarioek ematen zieten edo ematen dizute, eta zu garbitzen duzu, bizarra egiten duzu, garbituta eta gero entregatzen duzu. Ezin duzu euki olakorik, esate baterako, gero ja, bigarren fasean modulo berezietan daudenak horrela jarraitzen dute, baina gero badaude batzuk, multzo handia, lehenengo grada egonda ere, módulos de vida ordinarian bizi dira, osea, bigarren graduko modulotan. Bakarrik irtetzen dira 4 ordu patiora, modulotik ezin dira irten, aktibitate guztietan ezin dute parterik hartu, eta interbentzioak, komunikazio guztia interbenituta, haraketa gehiago, Castellon esate baterako modulos edo ziegaz aldaketa 2 hilabetero, eta holako beti restrizioa murrizketa. Guretzako erronka nagusienak dira preso gaixoak kaleratzea, preso gaixoak kaleratzera, urrunketarekin amaitu, gero beste kontu bat da emakumeen egoera, eta hori oso nabarmena da kartzelan, beti euki dute izan dira, nola esango nuke, kondizion bikoitza, preso, baina emakume izatearren egoera txarrenean egon dira, bakarrik, eta oin aldatu da, apur bat eraikinak eta hori, baina beti egon dira gizon moduloetan, bueno, edo gizonentzako
egindako moduletan, olako azpiegiturakin, eta niko gatzen naiz, esate baterako Valladoliden ez zegoen modulo txiki bat, zen hori, despensa bat, esan leike, eta emakumeak eraman behar zituzten eta antxe kokatu zituzten emakumeak. Osea, beti egon dira egoera txarrenean. Gero ere, zergatik egon behar da, ez gizon, baina ez emakume bat, gure emakume bat bakarrik, ez kide batekin bikin edo danak elkarrekin, ezta? Eta hori niretzat oso importante izango zen. Eta adineko presoak kalean egon behar direla. Legeak hala esaten du eta hala bete behar da. Bai. Jakina. Gure lanarako presoek euren bide jorratze horretarako behar dugu, guk dano behar dugu gizartearen laguntza, gizartearen bultza, apoioa, eta nik uste dut badaukagula. Orokorrean nik uste dut Euskal Herriko gehiengo soziologikoa, soluzio bide bat mahai gainean ipintzekoen alde badala, ezta? Baina ez bakarri larun baterako, zapaturako, baizik eta nik eskatuko nuke beti zerbait antolatzen danean edo eguneroko bizitzan beti, presoen egoera kontutan eukitzea eta horren arabera jokatzea. Beteko dira 10 urte borroka armatua desagertu zenetik, hemen arlo horretan konponbide bat mahai gainean ez egotea. Eta oraindik hori mantentzea daukagun egoera, ezta? Hori da, eta danon artean ea posible dan, eta seguru dala, eta transmititu behar diogu gizarteari danon artean lortu aldugula eta lortuko dugu fijo. Ni Sánchezik eta hori politikoki ez diet eskatzen ez. Ni juridikoki eskatzen dut instituziones penitenciariasei eta epailei dagoen errealidade juridikoa, legeak eta betetzea. Eta gure preso guztiek aukera eukitzea bide hori berdintasunean beste presoek egiten duten bezala, gureak ere berdintasunean jorratu ahal izatea.